Ideiarik ez? Bera, Iban da. Iban! Eixo. Ongi etorri. Opa. Eixo. Jateko modukoan zaude. Zer moduz, Iban? Oso ondo. Oso ondo, eskerrik asko, hona etortzagatik. Baituri. Ikusten dituzu sukaldaria. Sukaldariak emate dute, bai. Bai, amantala jantz. Hori horrek bakarrik emoten dago. Iban naiz, 29 urte ditut eta astigarrarakoa naiz. Familian beti esan diate merkeo dela nei traje bat erostea jaten ematea baino. Hainbat urtetan egon naiz atzerrian eta orain Euskal Herrian berriz nagoela, planak berriak eukitzea eta jende berria ezagutza gogoz nago. Bestalde nesketan, altuak, kiroltzaleak eta posible bada ere, tatuak eukitzea gustatzen zait. Importante gauza asko ditugu komunian, Iban. Bai. Ja puntuak hasiko naizkila. Zeintzu? Niretako geixen bat gainera parranda salia. Parrandero. Super parrandero. Extremo. Ez dakit aguantako zostasun ritmoa, Ikusi beharko dugu. Reto bat, baina dan ondako, Alasne oso esplosiba iruditu azte, eta oso kanporantza. Marina, zer? Alkandora gustatzen zaizu? Bai. Pista hona ematen du, ez? Alkandora duen norbaitek ja dakizu pertsona hona dela. Gehienetan, Iban fizikoki gustatu zait, altua da, bizarra dauka, ondo apainduta, gainera. Ostras, egunero jarriko, Basta, Bueno, egunero berdinak gian ez, Aldatu zoan. Pongo naiz aldatzen, bai. Venga, primera. Denongo pasara zu, Iban? Astigarrakoa naiz. Aupa,